Arratsaldeon, eta horriak Bilbo Zarra Jurinera. Gaurko ekitaldi honekin, hasiera ematen dugu, bigarren iruileko jardunaldiei. Eta egitaragua hor daukazue, eta ikusten dut azalpen bat behar duela. Batek baino gehiago galdetu dugu, zer da, zertara datorren egilea eta ilustrazioa. Orduan hau, honen testu ingurua azaltzeko, aurretik atzera egin behar du. Benego jo behar dugu ekainera. Badakizue guk ekainean klasikoen irakurketan antolatzen dugula Arriagan. Eta forunetik, saiatzen garela, jardunaldi osagarriak antolatzen irakurketa horren inguruan. Aurten, Arriagan irakurriko dugun liburua Mariasun Landaren ipuin, ez da liburu bat. Dira, badakizue Mariasun Landaren ipuinak laburrak direla, eta irakurriko ditugu Mariasun Landaren 15 ipuin. Gure 12 ordu horietan, Mariasun Landaren 15 ipuin. Orduan hori holan dala, ekaineko jardunaldietan tratatuko ditugu edo sartuko gara Mariasun Landaren obrarekin, eta bigarren iruileko honetan iruditu zaigu, obergendula zeharka edo haur eta gazte literaturako puntu garrantzitsuren bat ikutzea. Eta puntu garrantzitsu bat iruditu zaigu egilea eta ilustrazioaren arteko harreman hau. Egia da gu klasikoen irakurketan batzuetan autorea eta obra aukeratzen ditugunean nahi izaten dugula baita ere aldarrikapen bat egin. Esate baterako Kafkaren Metamorfosia irakurri genduen egunean izan zen itzulpenaren garrantzia aldarrikatzeko, edo esate baterako Itxarogordarena, edo Jon Miranderen liburuak irakurri genituenean, pixkat periferian, euskararen periferian gertatzen diren lanen garrantzia azpimarratzeko. Eta aurtengo honekin, nahi izan dugu haur eta gazte literaturan egiten den lana baloratzea eta aldarrikatzea. Hori da, egitarau honen testu ingurua, eta hasiera emateko gaur gurekin Angel Lertxundi eta Antxon Olariaga. Angel Lertxundi, autore aitzindarietako bat, liburu ospetsuak egin dituna, tristea kontsolatzeko martin eta bat. Eta Antxon Olariaga, Sakiri Xoten egilea, egileko sorreratik, oain dela 40 urte, eta beste hainbat lan egin ditunak argitaletxeetan. Dara dela, Antxon Olariaga, hain gizon ospetsua dan Antxon Olariaga, niretzat ez da Sakiri Xoten egilea izateagatik, edo hainbeste lan ilustratu dituelako, baizik eta nire lehenengo liburua, bera ez da gogoratuko, nire lehenengo liburuko marrazkiak egin zitulako. Hementxe ekarri dut, eta gogoan daukat liburua entregatu nuenean, nik ez nekien zer aterako zen, eta azaldu zen liburua marrazki batzuekin, eta norenak eta Antxon Olariaga denak. Gogoan dut, autoestima asko igo zitzaigala. Eta agertzen dira portadan 9 marrazki txiki, eta 9 marrazki txiki horiek dira nolabait argumentuaren laburpena. Hau da, nire artean pentsatu nuen, ez dakit, liburu hau inork irakurriko du, baina bintzat Antxon Olariaga irakurri behar izan du marrazki horiek.
Eta, bueno, oso pozik geratu nintzen. Eta gero nire artean pentsatu nuen, eta ja gaian sartzen gara, Antxon Orea zenbat liburu irakurri behar izaten dituen bere marrazkiak egiten. Iriakin hau egin bazuan, pentsa bestiekin nola ibili behar dugu. Bueno, hau da, estirugua, behar beste izalde bat, eta azteazkinak. Orduan, elkarrizketan moduan dago planteatuta, beraz, utziko ditut hemen behar bakarrik. Arratsaldean. Eskerrik asko, forumekoei, beti bezala kortesia handiz kontatzen direlako ona etortzen gehiagotik. Nik ezagutzen dudan jendea ona etorrenak, ez dauka, ez dakit ona besterik forumeko jendeak egiten duen lanarengatik. Beraz, eskerrik asko. Eta txandak ebiliko geha bat abezaren gandik, eta harmonia honean, horrek ez du esan nahi, harmonia honean, behmen hogeiatan, elkarrez diren bat botako ez diogu. 50 urte daramagu elkarrekin lanean. Okerazpanago, irakur bost, hau da, liburu didaktiko bat, berez, izatez, edo litzatekeena, da elkarrekin egin genuen lan. Eta ja, liburu hau, liburua berez, irakur liburu bat zena eskoletan, ikasoletan, ikasoletan irakurtzeko, hainbat testuen, nireuk egindako selezio baten, hainbat testuren bilduma bada, batzuk nerea dira, beste batzuk euskera zeuden eta bat edo beste itzulpenek ere badaude. Eta helburuarekin, 8 urtetik 12 urtera bitarteko irakurketa liburuak urtez urte egiteko. Eta ja, liburu honetan, naiz eta liburu bat guztiz didaktikoa den, edo irakurtzaletasuna, baino gehiago irakurketaren mekanismoak eta menderatzeko liburu bat dena, eta ohitura pizka balantzen joateko, eta helburu hori zuena, helburu pedagogiko bat beraz. Hasieratik, nik Antxon ezagutu nuenetik, Antxonen asmoetan, beti egon da kontu bat oso bat. Eta da, gu, biok, ni idazbenezen aldetik eta bera marrazkiaren artista baten aldetik, gu testu bati dela edozein testu horri begiratu behar geniola alde artistikotik. Hau da, nik renuntziorik egin gabe alde literarioari eta berak renuntziorik egin gabe alde artistikorik. Asmatuko genuen, edo ez genuen asmatuko. Baina oso kontutan genuen asuntua da hori. Gure panoramara, orduan, hau literatura eta oso gutxik egite genuen garai hartan, baina gure panoramara agertu zen halako batean, halako aingeru guardako bat Bilbotik. Donostira, Erein argitaletxera. Eta izena zuen, Asun Baltzola. Gure planteamentuekin oso bat zetorrenan, eta oso kritikoa zena, ordura arte testugintzan, ez euskarako testugintzan bakarrik, eta testugintzan oroak zegoen umeari begiratzeko modu anakroniko eta baldar bat. Alegia. 1980 edo 80 urtean, umeentzat testuetan egiten ziren marrazkiak, ziren 50 urte edo 80 urte lehenagoko ohitura artistikoetara egindakoak ziren.
marrazki erabat desfasatu, oroa, marrazki oso desfasatuak ziren. Frantzian gertatzen ez den bezala, edo Italian gertatzen ez den bezala, oso atzeratu zeuden. Eta ematen zuen, gure umeek artearen aurrean, eta bere garaiko artearen aurrean, ez dutela funtzionatzen, eta ez dutela erantzuten. Eta oso opeak gaude. Seguru asko, gu baino asko zera azkarrago ibiltzen dute. Baldin eta ikusten baldin dute materiak egokia horretara. Gu baino asko zere gehiago, aurrerago, lehenago, hoitzen dira telebistaz da ikusten dituzten forma berrietara. Eta forma berri horiek, guri arrautzak egiten zaizkiguna gurasoei, edo aitona monei arrautzak egiten zaizkiguna, eta baina beren percepziorako, beren percepzio asko zere eguneratuagoa da, gurea baino. Uste baldin badegu ere, gure gustua eztiagoa dagoela. Beraz, hori, berrikuntza hori, ilustrazioen aldetik eta testuen aldetik eta bat, zaindu beharra oso garbi ikuste genuen. Eta oso garbi bereizten genituen baita ere, testu didaktiko hutsak, alegia funtzio bat duena eskolara zerbentzurako eta bat, eta gero testu autonomoak, testu literarioak, eta testu literarioak horiek altziren gustu gehienarekin eginda, eta berdin marrazken aldetik. Eta hirugarren elementu bat oso importantea, gero edukiontzia, liburua bera, formatoz, diseinuz eta bat, landua. Hori dena gauz asko eta asko, asun baltzulari asko zorbiogu aldean nik uste dut, momentu jakin batean, oso goiz gainera, hau literaturarekin hasi ginenetik oso goiz gainera, elkarrekin partekatu egin dituela ideia guzti horiek. Eta nik esango nuke horixe egiten saiatu gehala Antxon eta Biak. Eta erantziko nuke beste kontu bat, eta da, lehenguan, gaurko hau prestatzeko bildu ginenean, ezagik, bastaltzeko prestatu ginen, edo hortaz hitz egiten, edo bila batera egiten, baina biak batera egin geniten bintzen. Eta ari ginela, ez da gino, bietako konturatzea lehiz zenbat zahartu behar. Eta konturatzea lehiz, zerak bibora jungo berala, hau literaturaren historia praktikoki, zerak ez gerra horrekoaren eta bat, baina gainontzeko historiaren lekuko erala. Ikusi degula hasiera-hasietikan ikastoletan zegoenean alako testu falta izugarri hura eta amorratzen gendenean zerbait argiteratzen genuen eta zerbait ateratzen genuen umientzat eta material faltaren historia guztiak. Eta han hasi eta gaur arte gatozen. Eta gaur hartan, berria zekarren, udaberrian eta udarako aterako dian liburu berrien zerrena, eta ahantxa agertzen dira, eta agertzen gara berriro, bi alditan gainera, bi alditan etxeetan, gure bi libururen. Eta, horrez nahi, sartzen nahi gerala, baina testu bat izaten segitu bat noldu. Ondo zundik. Ari gaituk, ez gaituk. Zaharrak. Ongi etorri guztiak eta guztiok. Bi fikzio. Horri buruz zein behar. Fikzioa. Beak manejatzen du fikzio literarioa. Fikzio plastikoa. Beak itza, nik irudia. Baina helburua ez da fikzioa edo fikzioa bera edo fikzioa ez da zerbait, objeto bat. Bere problematika guztiak. Eta hor debate apasionantea sortzen da fikzioa eta realitatearekin. Hau konsideratu zer realitate.
ez eta torrengo udako azalduko dio liburuak bezala xe, eta zuek erosiko dituzuenak bezala xe, ordainduz. Fisiko. Ez fikzio. Bi arte mota dira eta bakoitza bere hizkuntza du. Bueno, baitortzea beria, claro, guri lapurtu digu literatoak. Irudi literario da hori metafora, ez da. Zer esaten, irudi literarioa, hori den begia da, zuk erabiltzen ez du idazten. Lapurrak. Fikzioan borroka zelaia dugu. Behar hitzez, nik irudiz. Eta konpondu beharra. Eta bi mundu horiek, bakoitza bere armakin, osagarri behar dia izan, elkarrekin konpondu behar dia, eta nik horri, aspaldi ikusi non, horrek behar bat zakala. Gu bilok, bi hizkuntza horiek elkar ulertzeko. Fikzionario bat. Fikzionarioa, nun eta fikzio ere, hitzak, behar idatziak, ni marraztuak, irakurriko zian, zen marrazkiak ere irakurri iteia. Zorionez. Igual aurrek ez dienteatu haindike, baino nire uste guk baino gehiago dakitela. Hort, irakurtzen. Bakoitza daka literaturaren eta plastikaren teknika bat. Estetikan ere bakoitza bere kodea daka. Eta guztartu behar ditugu bilak. Literarioa eta plastikoa. Oan dela gutxi irakurri non, liburu frantzes bat, nun eta esatezan, gutxi gora bera, izulpena zen, beti arrazoi izateko artea. Eta 50 piku estratagema jartzen zituen. Harik eta estilgo batzuk izango balita bezala, nola beti arrazoi izan. Diskusio zultzua, goi mailakoa, universario esatea etnikoa, esatea. Goi mailakoa. Eta zultzu eta bar eta hau eta beste eta berrepentian, zuk ez dakizu nondik atera, eta metafora bat botatzen dezu berdira. Esaten dezu, ezke badakigu, herriko guztik itxasora doaz. Garaia ateatzea. Biak ez du metafora, espero. Ez dakizte erantzunik bota, azken hitza zure, zu garaia. Baina metafora, literarioa, irudi literarioa da. Irudi, ala ditzen diote. Segi. Bestela horrengo gauzoatek izate irudi buruz. Eta ilustratzailearen problematikaz. Baina nahi badiak lehen nabizi estriptizoia horren egitea. Bueno, bale, ondo, nik ez dakik, baina nik horren barkamen eskatu behar diat, behin baino gehiagotan, guk arrezko hondik behar daigulako, eta nik ere alaxe dudalako, pentsatzea, liburu bat elkarrekin egiten dugunean, liburu bat elkarrekin egitea dela, nik iritestu bat pasa eta konto. Eta benetan, hori txantxetan esan diteke, eta esan diteke oso serio, alegia zu testu bat idatzi dezu, ipuin bat idatzi dezu, zerbait egitezu, eta orduan pasatzen diozu argitaletxeari, ja ez zuzenean marrazkilariari. Eta orduan argitaletxeari eta argitaletxeak igual marrazkilari bat idatzen dizu, zorionez, aspaldiko urtetan, esaten dut, zerbait testu bat, zeratu diot, baina antxonekin egin egiak. Eta bera egin konpontu nauk, eta... Hoi koldarkeri usatik. Ago. Koldarkeria, zerak kontua da. Horantxe, azkeneko elkargin esperientzia, testua berak jasotzen du lehendabizi, eta testua, zerak testu bataz, itzin egiten dut.
Alegia, halako liburuetan, batek eskarmentoarekin ikasi egiten du. Eta halako lanetan oso importantea da idazleak ez konsideratzea bere lana bukatu egiten. Ze bere pertsonaiek, nire pertsonaiek, nire buruan, dauka arpegi bat, nire buruan, nire asmatzen joan izenean, dauka alako izaera bat, eta izateaz aparte badu bere fisiko bat, eta zuk imaginatu egiten dezu. Alegia, berak ilustratu baino lehenago, nik ere nire ilustrazio egin dut. Eta konpartitzea bere ilustrazioa, eta bere ilustrazio mentala irakurtzen duenean, eta nik idazterakoan hori konpartitzea, oso importantea da gero elkarrekin emaitza emateko. Eta zenbateraino ailatzen da. Demagun, orain da oso gutxi, pasatzen zizkidan interesak, eta pertsonai bat, eta oso gogor ateatzen zen pertsonaia, gertatzen zen oso gogor. Eta testuan zehar, pixkat aldatzen joaten dek, eta gogortasun hori genduzen, bai, haingoan arrazoideak ez dakizenak bizar, eta horren gora bera horiek elkarrekin zaintzen ditugu. Edo serie bat, Manon Kontxesiren serie egiterakoan, edo Maseren serie idazterakoan edo bat, lehenagotik personaia nagusia bintzat, elkarrekin definitzen ditugu. Niri behia daukat, Manon Kontxesin nolako esango den eta bat, baina ze importanta da gero niri berak Manon Kontxesin baten eredu bat bilatzea, nik liburua bukatuko dut handikan irudioetarako, baina ere bilatu dikit. Bitartean berak nola kontzeditzen duen Manon Kontxesi hori, nik eman dizkioten apunte batzuen arabera. Eta horkan gero ja betirako benditzen da irudi hori. Baina hori dana itzein egin dugu aurretik. Beste batzutan da, besterik gabe, ematen du diozu testu bat, eta minimoak hitz egiten ditugu. Horre guztiek esan nahi du, liburu guzti hauek, edo elkarrekin egiten dugun liburu gehienak daudela elkar konplementatzea aldetik, edo elkarrekin hitz egiten aldetik. Eta nolabait, halako konplizitate bat elkarrekin eramatenekin. Esan nahi, beti berak arrazoi duenik, eta bueno, baina konplizitate horrekin. Eta hori, beti liburuaren horretatik. Eta gero konplizitate horretan, badago zerbait guztiz ados gatu zen. Eta da, tradiziotik abiatutako testuetan, eta tradiziotik abiatutako testu horietan, badagoela material izugarri bat, berritu litekena, eta betiko baliz bezala pasa litekena. Euria denean, aterkin. Atertzen duenean, edarki. Hori, bilatu nuen, halako batean nire paperetan. Baina nik asmatu dago paperetan. Zenbat, edo zen gutxi erreperatzen diogun gure tradizioari eta gure tradizioko motei, formulazio moduei eta bar. Demagun, denok ezagutzen duzuen bihatzetako zer horiek, jolas guzti horiek, euskeraz dauden, nolabait esango nuke, dagoela. Euskal poesiaren oinarria hor dagoela. Horko estilismoan, pieza guztiek estilizatuak, sekulako elipsiak eta egiten dutenak, aliterazio etengabeekin, eta batez ere, erritmo zoragarri batekin. Eta ez dakigu, ez aprobetxatzen material hori, gero hori baliatzeko, edo ez da ere horrekin jolastuz, azkenen artea beti imitazioa da, beti imitazioa da, eta modu batera edo bezala, eta orduan material hori imitatzen. Eta gero, beste elementu bat oso importanta dago, umeen literaturan, ahozko literaturan dagoen elementu bat, eta da
uste dugu, umei bakarrik postariok interesaz eskilela eta beste zailo, baina umei demagun eriotza ere interesatzen zaie. Noski batiet, eta galderak egiten dituzte. Horren dela oso gutxi, biloba batek etxean, biloba nekin bazkaltzen. Eta bat ikusi nuen zera zegoa, triste zegoa. Halako batean, zer julen? Zer bazatzen zuta? Ez. Konturatu nintzen, bere baitan zebilera eta ez nioen bideak. Eta halako batean ja egon zen, nezerak, neharrez azteko puntuan, eta halako bat ezaten bost urte ditu. Eta halako bat ezaten esaten dit. Ez du, haituna. Eta gu, ezak gerizten duen behar eta bera arreba. Eta gu, horita bat, osago ez duen hori, gu, haunditzen geranean eta umiek izaten ditugunean eta bat, zu biziko zea, bizirik egon zea? Bueno, ez da oso erreza, bakizu, nik ez da eta bar, eta bakizu, amona horren dela gutxi hiltzan, eta zakaitona ere, hiltzen zuen, etona jubia, hiltzan, zerak eta bar, eta horren izketan ezegina. Baina hori normala, baina guk, heldu hori apakatu dugu, ez dugu zertxore jakin izaten dut. Eta gure tradizioan, etengabe izan da, ume kantuetan eta ume jolasetan eriotza presente egon da. Behin, nire koinata bat, elkarrekin bazkalon goren, tartu lehen dela, uda zabatean, aizan, ume txiki bati, gutako ume txiki bati, hola, atximurka eskoen niez. Txin, batzuk ezagutuko duzu. Ume azoluan, aitan egarrez, ama dolorez, etxean inorrez, katua besterik ez da, ite zitu. Eta umeak, uste beti izango zuen, eta umeak karratxo. Eta esan nion, aizan trema, konstatzea daiz, ze benetan berriro errepikatzen zion beste batzutan ere entzun duen da, ze kontratzea daiz, ze esaten egin izan. Beti txian izaten da. Ba, esaten egin aiz, txin, kanpai hotxa ditun, hileta hotxa ditun. Aita eta ama zauden umea enterratzen. Ume bat hilden, eta beren ume bat lurperatzen ari. Eta etxea bakar gutzen dinen, eta hangiatzen dana katu da bizerik ez. Eriotzak hiru lege ditu. Eriotzak, lehena, eriotzak ez du berizten, pobre eta beratxa, aurra eta gurea, arra eta emea, denak ditu eramaten. Bigarrena, atzo hura, gaur hori, bihar ni, ez da libratzen denik. Hirugarrena, bihar hilko, etzi ehortziko, etzi damu guztiek ahantziko. Hau, testu hau, pixkate egokitua da, beste hainbat testu, eriotzari buruzko testu, baina propio osatuta dago, liburu honetan, aizak eta izan, elkarrekin dantzak, propio osatuta dago, baita ere konsideratzen dugulako, gora bera guzti horiek ere, puporri batean, nezer batean, testu diferente asko, tradizioko asko, batzuk hitzez hartutakoak eta beste batzuk manipulatuak liburura egokitzeko, eta orduan gai horiek ere sartu egin behar ditugula, konsideratzen dugulako, eta honek ez dutela ikusi behar guzti hori gauza bat. Hori, gaizki ikusten dugu helduek. Umek ez dute zeratzen da ez dira bildurtzen, nahiz eta testu horren ondoan, gainean edo azpian, marrazki hau egon. Ez dago umerik horrekatik protesta egin duenik. Irea txata. Nire erretolika ordenatzeko. Hitza eta irudia.
versus irudia. Testu abiapuntu, biak luzatzeit, koldarki, editorial baten bidez, testu bat. Zer da horrena, hitza ala irudia. Asko maite du Italo Calvino. Beak bere eskutik luzatuta ezagutu nuen. Italo Calvinok zandakoa, auzi literarioa. Nola sortzen da irudikatua? Nor du lehentasuna irudiak edo hitzak? Hitzek adigaziak. Arruntza ala olioa. Zer da lehendabizi. Nire ustez, irudi bisualak eta ikusitakoak. Kontakiztun bat asmatzerakoan, nire burua lehen heltzen dana irudia da. Zentzuz beteriko irudi bat. Ondoren, historio baten barruan garatzen dut. Irudiak ere aktibatu egiten dira. Irudi baten beste bat akar, eta joko zelai bat sortzen da. Analogiekin, simetriekin, aurkariekin. Materiala antolatzen da. Ez soilik bisualki, baizik eta kontzeptualki ere. Historioari zentzu bat emateko premia sortu zait. Gero eta garrantzi handiagoa hartzen du hitzen bidezko adierazpenak. Idaztea da orain garrantzi handia duena. Kontakizunaren gidaria izango naiz orain ni idatziz. Irudiaren alde, diskursoa Italo Calvinok sortuz iruditik abiapuntu, geho behin zentratuz testoan, utz nazazue pakian, ni sortuko ditut irudiak hitzez. Eta hoi da bumerang efekto marabillosoa. Hitz hori ez dure gana irakurre hiltzen diala, eta irudikatu egiten dituzula guzti horiek ere. Eta jatorrira bueltan. Eta nire abeko lertxun diarrante baten modu. Baino. Corriere dei Piccoli. Italo Calvino. Beha kontatzen du, luze ez dut irakurriko, laburtuz. Txikila zala, nunbait ez dakit joan dik irakurtzen, eta entretenitzeko edo, gurasoak luzatu zioten alako aldizkari bat, Corriere dei Piccoli, Amerikarra, komikiantzeko zerbait izan, ezabatu inglesa eta azpin italianara itzulila. Bineta askorekin eta... Bueno, beak ez zekin lehetzen. Letra. Irudia bai. Deboratu egiten zituen Corriere dei Piccoli haiek. Eta zentzu hartzezion historia guztiai, eta esaten duen ze desilusioa irakurtzen hasi nintzen. Kontatzen zutena, ez zagan konparazioik, nik asmatutako pelikularik. Esan dudan bazkariotan, atera zuen maila Italo Calvinorena. Eta Italo Calvinoren Piccolien konturi. Eta egia da dioena berak, baina nik uste dut denok praktikatu dugun kontu bat dela. Irakurketa nolabait giza asmazio bada, baina irakurketarik gabe badago baita ere asmazioa. Eta irakurtzen jakin baino lehenago ere bai. Eta orduan, berak aitatu zuenean Calvinorena, nik komentatu nion bai, gu txikitan Orion zinera joaten ginen igandetan, zine parrokialera, eta hori, pelikula ematen zuten pelikula baina asko zer gehiago interesatzen zitzaidan nahi, han
zinearen atzian zegoen sasian, sasiartara zinea botatzen zuena, esaten genuen orduan guk euskeraz. Zinea ematen zuenak botatzen zituen fotogramen errekorteak. Eta etzan ezarak zentzura kontengatik, Kit Carsonen da pelikulak eta holakoak ziren, ez ezan, bakarriakan, zinta puskatu egiten zela, askotan puskatzen zelako, oso gastatuta etortzen zirelako, orio bezalako grupo herri batera segur, auskalo zenbat tokitan pasa ziren rollo haiek. Bueno, askotan puskatzen ziren, eta orduan egiten zituzten negatu, eta beste batzuk, zorrakoak, sasira bota, zuzenien, zertan ibili, kuixi da ez da. Eta orduan, nik haiek jaso egiten dituen, bilatzen dituenak eta etxera ematen. Eta orduan izan diteken batzuk erromatarren garaikoak, beste batzuk oesteko zerak eta beste batzuk eta orduan oso divertitu da zen, fotogramak hartu eta bat abesteten arte nik ere peatu. Eta baten izan eta orduan, nik asmatzen dituen historiak konturatu gabe, alegia, marrazkinaren baten perspektibatik egiten nuen nire pelikula montatu. Eta berdin zion, salto egiten nuen oestetikan erromara eta erromatik salto egiten nuen auskalo erromara. Alegia, ikusi egiten dugu eta entzun egiten dugu eta entzuten dugunetik eta ikusten dugunetik imaginatu egiten dugu. Eta irakurketa datok geroago. Alegia, irudimena eta irudi toki beretik datoz, irudimena hasten da lanean, umea praktikoki jaiotzen beretik. Eta irudimena lantzen ari da, ume bat irakurtzen ikasten duena. Nik, etxean esaten dutenez, 5 urtekin ja omenekien zerak irakurtzen. Baina ordura arte, nire irudimena etzan geldirik egon. Irudimena, denon irudimena bezala, funtzionatzen ari zen, eta funtzionamentu moduan nerean, nik lanian jartzen nuen irudimena. Batzuetan, besterik gabe, horrela, beste batzuetan, esan dudan, fotograma horiek elkarrekin ustartuz, eta beste batzuetan, komikien bidez, oraindik ere apenas dakizunean irakurtzen, komikiak esplikatzen eta kontatzen nire arreba gazteagoari edo auzoko erdi edo irugeri ikusten den ere burua kontatzen, baina inundikan ere ez komikian esaten duna, bezeketan nik nahi duena esatea. Eta hor duen azten da idazlea, orduan lehenagoa ni baina. Ez de gutxi. Cinema Paradiso Orion. Conmovedorea. Ari jarduz. Hitza versus irudia. Testua bia puntu eta bat. Ilustratzaileak zen. Nik laburdu dut alako ekuazio moduko batian, beak luzatzeit testu bat, nik aukeratu behar ditut momentu batzuk, irudian inkorporatzeko interes komerzialen gatik askotan. Sartu bat ikusteak beti salgarriago baita. Jasangarriago egiten iria. Total. Sartzeia irudiak testoekin. Testo zati batzukin. Bide horri deitzen diot nik sinopsiatik sinapsiara. Momentu batzuk sinopsi antzeko zerbait egiten duten kontakizun hortakoak, eta zuk egiten dituzu konexio neuronalak horri ze forma eman, sinapsiak egiten dituzu. Eta pixka sorkuntza hortxe hartzen da horma. Orduan,
Claro, Umberto Ecok esateu itzulpen ariketa munduko bat dala holako itzulpena intersemiotikoa, bere semiotika hitzez eta letrez egindakoa, eta nire irudiz eta bere kode bereziz egindakoa. Interpretazio antzeko bat dala, nik egin behar detena honen testuaren buruz, momentu horiei buruz, hain konkretoki, errepresentazio bat egin behar dutela, baina zailtasuna ditugu. Zailtasunak, ze alemanez, adibidez, eguzkia hemen da. Euskeraz adibidez, eguzkia mantea da. Jartzak galtzakein eta gerlari moten moduan euskera eta irudia, eguzkia eta irudia raroa. Itzulpen hori egiteakoan, arredo zein behar denik eguzkia. Bermani, Heriokin gertatu zitzaion, 7. Zigirion pelikulan, zaldunarekin xake partida jokatzen dunean Herio, gizonezko da. Eta hemen, Mediterraneo inguru hortan, Herio, hemen da. Eta Umberto Ecok, hoi komentatzeakoan, oso modu brillantean jartzen du, jakingo balute legionari espainolek deitzen diotenian Heriori, edo esaten diotenian behar direla nobilo edo Herio horren nobilo. Gizonezkoa izanik. Eto batzutan esaten da, bai, beak indu, novela hartu eta edo zinema bihurtu, eta peli bat egin. Horri transmutazioa deitze zaio, Umberto Ecok esaten dunez. Baino, Melville segituz, Moby Dicken ez da azaltzen ze hanka falta zaion kapitaliari, ezkerra gara eskuinak. Eta marrazkialariak edo ilustratzailea zeharra egin behar du. Hau bestelako aseri zarre aukera iteuten, eta igual, hantxe azaltzen da, bueno, ezkerra jarriko digu jandiola, eta orduan, paf, ezkerra postizua jartzen jote. Seguru eski, Gregory Peckentzat, toma ederrenak ezkerraldetik egindakoa zara. Seguru eski, baina bosta nola zaio. Indefinizio hortan, ilustratzaileak bere apustuak ere egin behar ditu. Baina dala, lehen aipatu duna da importanteena, testo bat luzatzen jaten nian, momentu horiek egindakoan nik kastin bat egin behar dut. Personaiak, nire buruan, nire imaginarioan, bere hizkuntza, nire fikziotik eta bere fikzioa pixkat ezkondu. Eta adostu egin behar dugu kastin hori. Ze azken finean nik jartzen diot testuari arpegian. Batzutan oso makillatua, baina arpegian jartzen. Batzutan gaztetua inkluso eta distorsionatuet baita ere. Eta aizkar esan da, honen lanaren aurrean zein behar naiz. Nire joera zein izan behar dut. Itzulpen hori egitekoan, testua irudi bihurtzekoan. Tautologo, alegia notario, hau esateo, hau ultimartzkoen. Horko, netzat bideoi oso tristia da. Eske bisekta daude, tautologoak eta oximoronitak. Oximoronitak dira, kontrakoa ego dutena. Bostako lazekronek zutetan nik hau markatu. Eske mutilo hiruan gakin egin dek eta eske ez dek ulertzen, korrik aidek. Bale. Normalian, ilustratzaileak konplize bihurtu behar da. Ez tautologo, ez notario eta ez forense. Azkenean da, forensea honen testua enterratzea, beste ez.
Egin behar da konplize generoan. Genero beltza, romantikoa, ez dakit zer, gaztentzat, hau. Konplize egin behar da espazio denboran, negoziatuz, ritmoak, giroan, noiz blokatua dagoen, jaskerak, hankasartze gutxi, Mercedes, zoetik urpila ez zuen inventatu. Egin dituak urpila egin gatxik, arrastaka. Informazioa behar ematen duna, nik ere hor bilortatik segitu behar dut, eta osatu informazioa. Hizkuntza grafikoekin. Eta ez nahi sartuko emozioekin. Ni sekula santan ez dut jakingo, eta inungo irakurleik ere ez du jakingo ze emozio sentitzen du sortzaileak hoi egiteakoan. Ni intrigatu egon naiz urte luzetan Van Goghek kuadro batekin. Pintatzen du nian Arleseko bere logela. Eta teori bere anaiari karta batien esate jo. Hau da, ni gainetena. Toki ehar bat, lasaia. Kolore morexka paretetan horiska zen. Hortxe, altzariak, ez dakit nola jarrita, bestiak nola jarrita. Baina, superpozik nago, kuadro honekin esateulako, niretzat zertzan eta zer nahizun izan, nire gelako espazio horrek. Eta nahi sortzen dena da, nola esaten da, ez dina hona edo egon ez dina. Bilak. Ze, oeak ez da gaitzalik, ez da volumenik, dana planoa da. Lurrak apenas perspektiba olena dakan. Eta ematen eskola ez da nola esan. Van Goghentzat lasaitasun eta paraisu bat zan gela tristeua, ez da tormento bestik ez da. Arrapazak ilustratzaile bat, artista hori bat. Belarri jagoztu zuela. Emozioak importantea dira. Honek ematen baldin badu bere hitzen bidez beldurra, ni beldurra azaldu behar dut irudietan. Agresibitatea baldin badu, net trazoa zatik ez da indartuko. Eta lineari garrantzia emango, edo plano ilunei lasaitasuna baldin bada, bango gehi telefonoz. Bueno, ez du haitzuko, berdin. Mugimendua baldin bada, egin dezaket kuadro futurista bat, ume bat lau hankakin, 6 hankakin, mugitzen nahi dira. Ze arteak asumitu du hori, arte futuristak, holako gozak eta distorsio handiagoak egiten zituen. Eta gu ez gaude, oaitik otxukta, hortan. Eta askotan, leheno berak esan duna, artistikoki edo bai literarioa eta bai grafikotik, ez gea atrebitzen umei eskaintzen, ja arteak momentela egun da piko urte egin ditunak, eta abstrakzioekin, ez gehiatu geha realismo antzu batian. Eta orduan, nire ustez da, zensura, autozensura, politikoki zuzena, errealitatea, baina eman ez dagoen askatasuna fikzioa, hortako ditugu fikzionarioa. Azken finean, honi presentatzen dena, eta hori gozala bada, ibeira zekara. Da bidaia emozional bat. Baina ez dezu usaitzuko ere bidai hori, igual que nik ez dut usaitzen honena ere. Baina saiatuko gea fikzio hortan bat egiten bilak. Eta gutxinez punturen bat eukitzia, eta zoritasunik itzeko. Eta azkenengo hitza da, mesedez, ilustratzaile ez testorik tradizioik egin. Neize irudia, jatorrian, testu bilek, hortxutzen. Bueno, hasieran hitze izan zen. Baina norberaren, lehen esan dut bezala, norberaren kabutan badago irudiak daude.
eta idazterakoak irudiak eta hitzak oso batera hitz. Eta segura asko hasieran hitza izan zen hortan ere irudia lehenagotik azeko. Testu bat idazterakoan, ez dakit nik hau literaturako testu bat gaztelaniaz idatzeko banu, eta sekula esanetan ez dut egin, nola idatzeko nukeen, baina badakit euskeraz zer ez dudan egin behar. Eta da, euskera pure bat. Errez digeritzen dana. Eta hitz zailak edo ustez umeari zailak izango zaizkiola pentsatzen ditugun hitzak erabiliz eta ez. Nik kontatu nahi dudan historiak eskatzen didan hizkera bat planteatzen dut eta erreibindikatzen dut. Zuetako guztiek eta gubiok ere bai. Ikasi dugu idazten eta irakurtzen ez maisuak edo gurasoek erakutsi diguten hiztegi bat eman da ez dakizela bakitzen eta esaten zitzaigun guztia ulertzen genuelako, baizik eta gu hasiera ulertzen gauzak eta ikasi dugu ulertzen gauzak, ez aitari edo mari dena ulertzen geniolako, baizik eta tonuaren laguntzarekin, testu inguruaren laguntzarekin eta bat, loturak egiten genituen eta ikasi egiten genituen hitzak eta gainerako guztiak. Ez da inorri bili guri irakasten. Bueno, gau, hogei egun hauek ikasi behar ditugu. Eta azkenean, bukatzen duzu ikasten ura. Liburuetan hasi ginen irakurtzen eta han agertzen ziren hitz guztiak ulertzen genituen. Baina, gai ginen, horri aurrera egiteko, ze testu inguruak esaten baizigun, nik adibide bat jarriko duzuet, beste literatura klase bat lotutakoa, ezerak 8 bete. Maripolisa sartzen dut jantze klase bati buruz, bemaina egoten erabiltzen dut. Eta norrak izan ba Maripolisa. Baina nik esaten dut, Jonanek Maripolisa sartu zuen buruti behera eta goian sartu zen. Zerra importa Maripolisa zer ote da, ja ulertu dugu zerran. Alegia, testu inguru badago, eta testu inguru horren arabera irakurrak ulertu egiten du. Jantzi badala. Eta jazta, ez da gainera, kontatzen arena izenaren subjetua. Horregatik nik hitz hori kendu egingo dut, ez, nik testu inguru bat bilatuko dut, hitz horrek funtzionatu dezak. Berdin, umeen liburuetan ere, eta umeari zaila egingo zaiolakoan, umeak tontoak direlakoan, orduan kendu eta testu pure bat eskaini. Eta horrela nahi duzue umeak hizkuntza garatzea, eta horrela ikasiko dute hizkuntza, zagera bat, hizkuntza ikastearen mekanismoen justu kontrara aktuatuz. Begira, euskal umeentzako testu asko dira, eta gaztelaniaz ere gauza bera gertatzen ari da, baina, ni euskarazko eta bezala. Eta testu asko dira testu pureak. Eta testu pureekin ez du, oso ondirik egiten duena da, infantilizatu umea. Umea da, baina ez norbait infantilizatua. Gu infantilizatzen ez bari dago. Pero ja da gonde politikoki zuzenaren eta histori guzti hori ezin dezuzu, ume bat jarri zera batean, egun batean hiltze bat sartzen, aita arotza du, ezin dezu sartu hori egiten jarri, ze gero umeak imitatu egiten dute hori eta orduan mina hartuko luketela hori egiten haseko. Eta ez naiz, esageratzen ari. Juan Cruz Igarabideri, Katalunian, hori galako estena bat, ez dakit azkenean berak esatu zen moldatzera, baina estena kontatzen dudan estena hori, zuzentzera, argazio horrengatik,
zuzentzera behartu nahi zuten, ez dakit, behartu zuten ez, baina gutxienekoa da, ze importantea dana bestia da. Orduan beste elementu politiko zuzenaren historiarekin. Eta testu bat idazterakoan, niri gustatzen zait, abia puntu izatea, eta normalean hala izaten da dena, intuizio hutsez, ateratzen den zerbait, gero ura jazten joatea. Ez du kalkulatzen. Ez du kalkulatzen zer ekarriko diren zer. Azkeneko liburua, hoen bere ilustratzen ari dena, da argola baten historia eta bar, eta liburu hori sortu zen justu gau batean jakak geunden, zango apartamentu batean eta bar, eta ni biloba pare batekin eta bere gurasoa. Eta nik biloekin kuartuan. Eta zirkunstantzi pertsonari batek da, ni nengoen justu ipuin bat kontatzen azteko moduan. Alegia baterez. Eta egoera hortan gu han egon, eta zakumiak guztua aitonakin loin behar zutelako eta bar, eta zerak. Aitona ipuin bat, eta nekatuta nago, eta ez behar. Bueno, niko ez ipuin kontatzen dira. Eta lehen dikan kontatu Euskal ipuinik ez nituen zat. Eta hasi nintzen, ez nekien zer egingo nun, baina hasi nintzen ipuin bat kontatzen. Eta ikusten nun, gero eta gero harretagiago jartzen ziren, ari ziren. Eta nik gainera ez dituen, egoera partikular batik gatik da, ez dituen defraudatu nahi. Eta tira, eta kontatu nien ipuin bat, neko ipuin luzea, eta nik gainera guztuak gatu nintzen ipuin. Eta gutxitak gertatzen zait hori. Eta bueno, justu itxera jatu, apuntutxo bat hartu, zerak ez ahazteko, biara monen bultatzen ginen itxera, eta lehen izan gauzegin nuen hori zen. Eta horrek novelatxo bat eman ditu. Baina novelatxo hortan, dagoena da, lehen da izeko txista hori, lehen da izeko zera hori, eta gero desarregatzen duzu, eta aldezun gehiena desarregatzen duzu. Eta, nire asmo izaten da beti, hemen eta gainera guztietan, plus literario bat ematea. Ez edozen modutara kontatzea. Kontatzeko modua asko daude, eta kontatzeko modu on asko daude baita. Orduan, lehen da izeko erabakia da, kontatzeko modu on baten alde egitea. Eta pizkanakan, modu on horien artean, aukera estilistikoak eta euskerari buruzko zera batzuk pentsatzea eta estrategia batzuk pentsatzea eta bat, eta beti, ipuinaren beraren mesedetan. Nik noski, intuitiboki badaki, hau, ez likeke dezake ulertuko, ez da haman semeak ere, idatzi eken hau, hori izaten dit. Eta badakit ere, ipuin bat idazten ari bari manaiz, 8 edo 9 urte gauza bada, testu inguruaren bidez gauza jakitea eta ulertzea, eta beste gauza bada, 8 urteko ume batek inundikan ere ulertuko ez duen testu bat idazten. Eta gero, beste elementu bat importantea da, euskal tradizioa ezertxora sartzen ez badima ere hor egotea. Nire aurrek ipuinetan eta bat, agertzen dira elkarrizketetan eta bat, hitzjokuak eta horrelako zeiak edozein modutara sartutakoak eta bat ere ez konturatzeko moduan sartutakoak eta horrekin jolastea gustatzen zen. Horrelako elementu ludikoekin, hizkuntzarekin sortzen diren elementu ludikoekin jokatzen. Esan dudan bezala, zerarekin, ez? Euriaren eta aterkiaren historio horrekin, ez? Asmatu dezu hori. Gero, gertatzen da, ilustratzaile bat etortzen dela, testu bat ilustratzera,
argitaletxeak eman dio testu hori, eta orduan euskera ez daki, ez da, ez naiz antxoneratik gani. Eta orduan ilustratzen du testu bat, eta jolas bat, bere modura zertuta kontatutakoa, da, zerak, euskal tradizioko bat. Arbia ateratzen ari da aitonaren batena, aitona batena. Eta joan da aitona zerak zorora, eta arbia nahi du atera. Tira eta ezin du atera. Egiten dio amonari dei, eta ditzen dio amonak aitonari, aitonak arbiari, eta tira eta zer. Eta ditzen dio morroiari, morroiak amonari, amonak aitonari, eta tira eta. Eta erako batean, ateratzen dute arbi hori. Bale, orduan, kasu aspaldiko kontua da, eta entzegoen gure artean konplizitaterik, eta horrelako zek, eta gainera orduan beste modu batera funtzionatzen zuten argitaletxek ere, orduan nik testu bat entregatzen dut, eta argitaletxek marrazkilari bati entregatzen dio, eta marrazkilariak ez daki euskeraz behar nuken aina. Eta orduan, gero marraziak entregatzen ditut, nik ez ditut ikusire egiten, eta publikatzen da liburua. Eta nun, aitona izaion, tira eta tira, zulo batatik ateratzen, erbi bati. Bueno, hori publikatu da. Arbi batik baino, erbi baten hanketatik tira eta tira egiz. Beste apunte txiki bat, irudia eta itzakin ni jatu nintzana eta irudimentsiota emandakoa. Ik apuntatu ditu balako jolasak eta bar umeekin egiteko. Hiri esker ere, patu gurutzatuen gaztelua Kalvinona irakurri. Historia bat, liburu. Eko txikila dagoa motxa da, marabila bat dana. Kontatzen du historia ban honen eta bazion, baso, izugarrizko. Izen ez da. Patu gurutzatuen gaztelua. Italo Calvino. Total, baso bat, izugarrizkoa. Jendeak nahi eta ez, bidia ara ematen durako, pasa behar da bestaldea. Baina, kristona pasata geho, eltzeia bestaldea, eta protagonista kontatzen du, baina ze gaizki pasatzen du da, heldu da. Azkenean, atera da baso ilun hortatik. Eta, gaztelu bat. Eta juten da gaztelu horta, sartzen da, izugarrizko jangela, bueno, 6 bek. Osa, bek eta unidadea neurtzeko. 6 bek, ez megabek. Eta dana jendez betia, danak jaten isilik. Gehatzen da jota, esertzen da. Beak ere aldamenekoei, tak, jaten. Eta derrepentian, mai zabalarta, batek ateratzen du tarot. Karta pila bat, Marseillako tarotarena, eta botatzen du 3 karta. Jangelan zion batek hartu, eta jartzen du orden batian. Bestiak botatzen du karta gehiago. Eta orduan beste batek beste orden batian. Eta azkenean pasadanak kontuatzen da, karta haien bidez, bakoitzak bere historia kontatzen dula. Karta horien bidez. Itzerdilik esan gabe. Ze gertatu zaion baso hortan, ze sufrikarioa pasadu. Eta holaxe da novela. Azkenian mai guztiak kartaz josita dago, mosaiko handi bat izango bali bezala, eta errenka bakoitza historio bada. Mutua, ez izketan dago hori. Isiak bai. Ez dugu entzuten, baina izketan da. Orduan, hori da irudien bidez, tesan gaur bertan nire alabekin egot. Arturon Fournier. Ta. Eta esan dira, venga, hartu, irukerta. Ta, biko urria. Ta, txalduna. Ta. Gauan diez.
seiko ezpata. Bazian bi umea beratz, biko hurria. Eta oso pozik bizizion, baino, zerbait falta. Zaldun bat etorri zan arte. Zalduna, txezen. Eta ondun bereen arteko burrukan hasi ziren, ezpatak gora edo ezpatak bera. Eta hola, segitzen duen kartak ateratzen, nahiko izerdi botata, historia bat, gontuna dian, baina gozamena da hori egitea, zuri sufrimentuen erdi. Eta desiatzen nion, seiko kopa noiz ateak gora esateko, taberna juntzian da. Lorta! Ez gara zaltzen, kopa arrastoi ez, zintzurra lehor. Bueno, bale, bilat jarretuko dugu. Eta hola, urren gurien koherente behar zinan izan. Eta bi aizpa haiek, segitzen zuten, ja ez zian bi ez dakizer. Italo Calvinon historioa, jolas, ez, joko, futbola ere jokatu itea, ojo, ez jolastu, joko, bihurtu zen, nera garentzat. 3 dimensiotan, karta triste batzuk, ez triste ez, aberats batzukin. Furnir. Edo zein gauzak balio du, historio bat kontatzeko, bisuak. Ere ustez. Bueno, hoi, iragunte, marginal. Bai, ezak izketan egin txada, bat, eta uste diatik ere irako, eta dazkakela memoriak, zerarenak, esango diat, zuzendari Aragonesa, Buñuelena. Buñuelen memorietan, kontatzen du nola, bere gidoilaria hotel batean daude. Eta bere gidoilaria, izketen nahi zian, rodaje batetik bueltan, eta hotelean, ez dakizarak ezen, eta esaten du, joder, bilako estena edo, gorgo estena edo zela, eta ez dakizetetekin, ez zaik usatzen da beste zerbait atera behar, gorgo zerak eta ez da. Gidoilariak esan ziola, lasai, noan txezela nikoa, gelara, lobelara nikoa, eta laizte jetxiko naiz. Eta nun etortzen da, alako batean, alako oska bat, soka batetik zintzilika, papelak. Antzatzen da. Zertan ari eiz da, nun, nun kopatu, eta hor da, opera pila bat, papeletan, ez dakek hori izatetan. Nun, eta ze zirkustantzien maitasuna, ez dakizet, biolentzia hongo da, ez da hongo, eta gau ez egunez, ez dakizet, hor da, plaz, kanta. Eta zer atentzen da, ja, noretzko mozkortu da guztien. Eta zer da, behira, hause, kartek nintzela, eta hor da sekuentzik ustiko ematen, nola kontatuko zuten. Eta gau, gero, altaloze estena atera zan handikan, baina nurrungo, gero esaten dik bere memorietan, nurrungo egunean, rodajea oso dokuntzitzezen. Ez dakit egura ekin lagera bintzan. Oso nazken. Bai, Azken niko gehatzen danarek, objektuai buruz, nik izpare bat bestik ez. Objektua ze importantea da, alegia eskutartean izango dugun, fikzioa ez dana baizik eta pisua edakana, irikitzen dana itxi, eta, bueno, ordenagailu bezala, ez du egiten blun, ez eta itxi, eta ez da borratzen, eta hor dago dana, eta, bueno, eta horren diseinua ze importantea da. Xabier Letenik, Irungo saria irabazizun, poemak, derrepentien publikatzen ditu, entidade finanziero bankario batek, nire ustez, diseinatzaileak pariente bat okulista dakala. Ezin zan letu. Letra txiki eta zerbait behar baldin badu lasaitasuna eta goxatzeko poesia da. Eta Leteren poesia izorratuzun goitik behar. Edukiaz, formaz eta frustrazioz josi zuen. Itani kutsa gaitu, testiu izango nungo aurrezki kutsa zen.
Ire diruk askalo. Orduan, esan nahi dut, eta marrazki bat behar baino handiagoa ateatzen baldin bada. Edo aban la letra. Suspensen betetako, honek kontaktuako histori bat putzure heroikoa da ez. Eta lerpetia jartza dute, ja, umia putzu bat, bi horri alde lehen. Amarroina. Ni zutan, hau, ja, bolzo totala. Ez dakit nola esan. Diseño hain zaila da. Zentzu zokatzea diseinuan. Letra txuku bat, dana asmatuan dago. Ze, gaur bertan, irakurri jote George Steinerren Gramatika de la creación, hortan esan dira. Inventatu, ez dugu inventatzen. Sortu egiten. Baina, dakiguna hemen barrutik hola reskatatuz, eta inventatu duzu gutxi. Dana egin du. Eta irakurgaia den letra, tipoa, tal, deno, badakigu zer da. Eta kitio. Eta diseño koherente, atsegingarri, irakurgarri. Baina, irakurgarri testua, irakurgarri irudia. Eta horregatik da, importantia diseinua. Eta nezita diseño maravillosoan, gero behatzen da, imprentaren bronka, hoi fuera. Eta esprimatua, beltz gehiagi, ez dakitzen, kolore falta, eske, potea gugatu intzitzaigu. Nik etiketa bat diseinatzeko, txakolin botella batena. Muestraken jun Gazteizaino, berdea hona idet. Atxalde osua pasanun, etzulako probatan berde hori ateatzen. Jabea etorri zan arte. Bueno, gaur, ez ez uste, Euskal Argitaletxe bakar batek ere, hau liburu argitaratuko dukenik. Eta ez da, inundikan ere, guk konpratzen dugun da, liburu bat, agera hona izan zuena, bere garaian eta bat, baina, diseinuen aldetik eta bat, inor ez dalako gaur, gauzak ere ez daude, garai batian bezala, krisia baino lehenago bezala, eta horrekin, zail baten da, lau liburu bateak genituen zera saioetakoak, saio honetan, Maria Goikoarenak nizenekoa, eta orduan hemen dago apustu, lehen asko izitu dut eta zieran apustu artistikoan, eta apustu artistiko bat dago hemen. Apustu artistikoa bat, gauzak berriak asmatuz, tradizionalak integratuz, beste batzutan tradizionalekin jokatuz eta berriak sortuz, eta gero, rotulazio hori begiratuz, hori alde bakoitzean, rotulazio zerak nezkintza desberdina daude, hemen ez dago rotulazio zerak edizan, kolorekin jolaz bereziak eta eginez, eta beti ere noski testua eta zeraken emantzez. Eta testu, adibidez, laukio eta personaia kanpotik ateraia eskuadroetatik eta horrelakoak, hau, pentsatuta zegoen, sortzi, amak, umentzat eta duzen. Eta, astutan nengoen honik, ahi bilak. Hau. Irakurritzen? Zaila tradizio hori egin. Arillo, Paris baino ederrago Orillo. Eta, adibidez, ni naiz kapitan pilotu, niri behar zait obeditu. Bale. Eta nik sartzen dut hor. Eta nik horrek ezin behar dut da, jakingo izaiten dekin. Eta orduan, bi horrei aldetan, hau da ilustrazioa, 3 lerrotan esan dako horrei. Zer egiten da? Gauza tradizional bat, egiten da potentziatu eta erabat dimensio inoiz
imaginatuko ez zuketen dimensio bat eman, eta beraiek auskalo zer imaginatzen zuten, ordura arte hori kantatzen zutenean, eta orain beste aportazio hau egiten zaie ninez kapituen piloturen. Hemen ez dakit ni zergatik esartuzun, zerak argazki erdi manipulatu hau, baina, bueno, behar da, baina tradizion ondartza bat eta bat, baina tradizio protestuetatik sortutako, ez dela bat, alako poematxo edo zerak, un dondin, colorín colorete, nire Andre maitia, putzuan da botellan aguardiente, bia San Vicente gauza valenti, nire Andre maitiak ipurdia guztia din. Daude? Gau, nik hau idatzi nuen, esatu nuen, eta berak egin zuen nahi zuen. Alegia, hori dana nire zerak, dondonik, kolorit, eta nire Andre maitiak ipurdia guztia din. Eta imaginatzen ditzazu, eta horregatik esaten guztia. Karibea, mote. Bai, bueno, baina, hor, beretzat oso importantea, aurre eta gazte literatura, gorroto bali maete, pedagogia didaktismoi agerian ustea. Hoi terriblea iruditzen. Egin behar da, harik eta soil bat, gure lana, bueno, behitzat beria, eklektiko izaten, alik eta zabalena estilo desberdinetan, lehio diferentiek irakutsi. Beira, hoi egin dezakek ne honek. Orduan, kortein pega egitezan fizikoki, guaiziek hartu, eta ez ordenariokin bezala, eta bio kolatu. Inmedio, pegamento, hortxe kolatu, eta bestea, eta eskurtzik indu. Eta orduan kolaz bat egitezan, eta, bueno, baina gaur, lan eko dut guztian, nola guztian, bai pintzelakin, eta borrotxazo batzuk eman. Baina ni nahi dut lehorrian, eta orduan hartu eta guax batzuk hartu, edo ez dakit nola esan egon, argizaiak edo propuesta ez bakarra, ez monotematikoa, baizik eta oferta bat eskaini plastikoki umei esanez nahi bezo liburu egin dena baina azkarra izango zezu. Da ikasiko zu. Alegia da, alegin atzian dagoena pedagogikoa, ez, nire ustez da, gaur deitze zaiona transmisioa. Ez duk dakizun egokitua berai buruz, eskaini, eta ez da rekortu. Eta ez bali mene kontuatzen, baina irakutsi behar zaila behiratzen. Eta ikusten. Erakutsi behar zaila behiratzen da ikusten, kasualitateaz da, eta entzan kalkulatu baina zerak. Hemen marrazki hau, potente hau, eta ni pasan nion testua zen, kalean gora, kalean bera, kalean gora gondola, ai. Kalean gora, gondola, ai, eta gero, egiten du, akartzen du, hau. Jolas egin ez. Eta jolas, eta oso jolas bihurri jaze. Terrible irutizat Venezian kalian gora, kalian bere. Zubitatik ez. Edo igeri ez baldin edo kutsadura beste edo ferri izugarrizko itako bat, ez baldin bada estortzen, ez dut. Bueno, eta bat. Bueno, igual honekin bukatuko genuke zerak. Nik Antxonekin lan konpartitu asko egin ditugu, eta liburu asko ditugu, gustatzen zaizkiguna, batzuk txikibitxiago, beste batzuk bezala, baina ni personalki egile zera eta beste liburu klase bada, baina aitatuko nuke Letraik kalekatuetik liburua, eta ez nire lanagatik bezik eta berak egindako bilgeria totala liburu hau egiteko gara. Bueno, diseinua ere, liburuaren diseinua berea da, eta orduan oso marrazki txikiekin, oso marrazki estilizatuekin eta bat, egin zuen markerna hauek, albo hauek eta hortziz eta bat, eta horrako ilustrazio nolabait lotuta zeudena testuekin, baina testu baino aurrerago beti
testu baina horrelako, gehiago erantzten duten marrazkiak eginez, eta marrazki txiki zera horrekin. Hogila eta arraia, eta orduan sortzen dugu olako barra hau. Hogilakin eta barrarekin zerak egin da sirena baten moduko zera bat eginen du arraiakin eta hogilarekin. Ez da ondo ikusiko, segurazko gotitik, baina eta horrelako zera. Eta egun da eta marrazki txiki egin da. Bat horri loteko. Bat horri loteko. Bat horri loteko. Ez da, eratzen. Indizean ez. Irureun da, irurogeita, irureun da berreta mazazki. Indizean ez. Ez niretan gozada bat izan zan hori. Oso testo motxez gozitako liburu mardul hori, eta eskaintza, lehendabizi diseinu egiteakoan, nola diseinatu. Nik jarriko nizkioke albo batian, saietxetan, halako banda bat txuria utzi eta hor ilustrazio txiki bat, interpretazio txiki bat, zuri beltzean apunte gisakoa, indartuko zuna horre alde hortako pasarte bat edo gauza bat. Eta orduan neonek ere, joko zelaian neonek anturatu nun, geho hor jokatzeko, eta erresago gara hola. Eta ariketa batzuk zailak ziren, baina adrenalinei gabe ze. Desapilo pixkateste erantzun eta moldatu eta aukera paregabea izan zen eta nire izan gozada. Gutxitan etortzen deniz produktu bat da, olako bat. Eta bio gaina, edozein zalantza eskura izatea idazlea edo galdetzeko edo hori da privilegio bat. Eta ilustratzailean izugarrizko bentaja da zenbat ikasi dugun edo gertutik ezagutuko balitu hainbat idazle. Bere mundua pixkat edo eakutsi nahi dutena. Ezagutzeko eta... Baina ni hortan estrukturalista naiz. Zuk eakuste duzu testua. Eta testua besteik ez da ezagutzen. Eta bie puntua da testua. Zure sentimendu egin banko. Bueno, zuen txan.